Barakaldokoa naiz eta dauka paro obrero, horregatik euskaltegira noani egunero. Askotan esan ohi da garrantzitsuena ez dela helmuga bidea bera baizik. Eta horixe da AEKak martxan jarri duen barneteki ibiltariaren helburua. 16 egunez eskolako hormak atzean utzi eta Euskal Herri osoa zeharkatzea proposatzen dute, mendebaldetik ekialdeko muturreraino mendiz mendi herriz herri. Barnetegia bai, baina eskolatik kanpo. Barnetegi ibiltariaz ari gara. Barnetegi ibiltari hau, oinez egiten dugun lehenak, kontu da, euskara praktikatzeko aukera bat eskaintza jendeari eta ingo dugun izango da, Orduñatik urten ginen atzo, eta joango gara Orduñatik 3. mailara 15 etapetan. Bai, hori da apur bat kontue, eta bidean praktikatzea euskara eta jendearekin egotea, eta baiko ere ekitaldi batzuk edo bidean apartekoa, baina batez bere hori da, mendia egitea, ibiltea eta praktikatzea euskara. Bagauz, 26 lagun bideian. 3 antolaketan gabiz, eta gero beste 23 bideiari. Orain arte egon gara leku desberdinetan. Hasi ginen atzo Orduñen, eta bidean Delikatetik pasatu ginen, gero Goiurira joan ginen, horre Urjausia bizitatu, handik Murgiara bilatu ginen eta bidean Izarratik pasatu ginen, ze bidea polita guazan. Eta gaur Gorbeiatik pasata, Otxandioraino. Lego edizio da oinez egiten duguna, bizikletaz egin dugu ja aurten izango da 10. aldia. Eta duela 2 urte komentak ginen ikasleekin hori, aber egin genuen diferente edo bizikleta utzi eta berba gehiago egiteko, ze dino jendeak bizikletaz egiten dugunean, ez dagoela horren beste berba egiteko denborarik. Eta egin genuen plana duela 2 urte, eta aurten da lehenengo egin duguna ja bizikletaz, oinez. Hau pentsatu genuen duela urte batzuk pentsatuta, barneteketan jendeak ikasten da urte osoan zehar bezala, eta jende asko kantzata da hoia klasean egoten eta hori dena, eta segatik ez eskaini barnetegi bat, baina horma bota eta mugimenduan epene. Orduan egin genuen esan zen hori, pentsatu, barnetegi egingo dugu Euskal Herrian zehar, Euskal Herria ezagutzeko, eta aterako gara egun baten leku batetik, mugituko gara herri-sarri, eta praktikatuko euskara norberaren gustoko kontuak egin bitartean. Eta hori izan. Esperientzia ikaragarria da. Batez be hori sekulako aukera delako mendiz mendi biltzea Euskal Herrian zehar, pisurik ez duzu eraman behar, segunekoa baino ez duzu eraman behar, eta gainera Euskal giroan, perfecto. Ni ustez politena da, komentatu dudana da Euskal Herria ezagutzea, mendia egitea, eta hori egiteko erantolatuta batean oso zaila da, gainera euskaraz da ni ustez oso garrantzitsua halako gauzak euskaraz egitea, eskaintza gutxi dago eta gainera euskaraz are gutxiago, eta pozik nago halako aukerak edukitzeagatik. Politena nitzako viajeen kontua da, personala, baina interesantena guretzako da ikustea zelan lortzen dugun inguru euskaldun gehiago sortzea. Badagoela jendea gustoko duena mendian edo aurrekoetan bizikleta eta ezeukena norekin egin euskeraz eta hori lortu duena hori. Eta nik uste hori dela atera dugun etekinik handien edo. Gogorra fisikoki etapa batzuk dira gogorra, baina gogorra gero nik ikusi jendea oso optimista beti, nekatu dira, egon dira malkoak eta dana egon dira batzutan, igual egunen baten etapa gogor bat euripean ez dakizen bat ordu eta baten bat heltzean egarrez, baina gero oso humoriona dago eta esperientzia dana laguntzen diote danari, ez dago talde txikiri dana da talde bat, jende guztia talde bat, orduan, zaitu kurutzen nolan gogorra esateko espada fisikoki. Gaur esateko etapa amaitu dugu 11, erdiak amaitu dugu etapa, beste batzuk hartu eta autobusak gogorra egin zaielako. Hori gogorra bada fisikoki, baina jende oso animata dago ikusi duzuenez. Torre dira ona posposi, batzuk piztinan dauz, besteak herrian egongo dira poteatzen eta... Gogorra gurea? Bai, lagurak.
barnetegi biltarietan asko ikasten da. Asko ikasten da batez be errestasuna ikaragarria duzulako hitz egiterakoan. Hemen inok ez du zuzenduko jatzardo ondo egiten duzun. Baloratzen dena da zeu hor egotea eta jendearekin komunikatzea eta komunikatzeko diren ekintza guztiak onenak dira. Klasetan baino gehiago beste era batean, lehen komentatu dudana, beste euskalkiak entzuten dituzu, edo getxe egiteko beste erak entzuten dituzu, eta hori aberasgarria da gero beste lekuetara joaten zarenean. Baina klasean ez dakite, klase gehiago dago, hemen modu natural batean eta agian klase batean 2 ordutan ematen dituzu ez dakit zenbat gauza, eta hemen egun osoan agian ikusten dituzu edo entzuten dituzu 2 gauza horiek. Baina bestera, nik uste dute garrantzitsuena ez da gehiago edo gutxiago ikastea, baizik eta ikasten duzuna ondo barneratzea, eta hemen nik uste dute ikasten edo entzuten duzuna hobeto barneratzen duzula. Asko ikasleke geografia, baina ikasten den ez dakiz. Askotan bizikletaz ibili garenean, jendea ibili da ibiltzen, eta gero gauez galetzen nondik ibili gara gaur, eta baten bat igual pasatu da bere etxiondotik eta zenteratu. Osea, teorian badau jendea mapekin da ibiltzen den askotan eta ikasten duena nekotxo geografia inguruan, baina beste batzuk lekua bizi egiten dituzte, hitz arraro batzuk ikasten dituzte euskalki diferentetan, baina hori da, batez gure asmoa da geografiena, baina ez dakit lortzen dugun. Batzuekin bai. Ohiko klasek eta barnetekin arteko ondorio aldea batez be bada, hemen jendea biltzen da euskara egiteko, baina aparte bere gustuko kontu bat egiteko. Orduan, metik ateratzen dena da askotan laguntaldeak. Badago duela 10 urte egin genuen lehenengoa, eta badago duela 10 urteko jendea ondino elkarrega zibiltzen dena oporretan, eta segitzen dena kuadrilan, eta orduan lortu dugu batzuntzako inguru euskalduna sortzea. Eta hori dugu alde diferentea, handiena edo. Hona etorri naiz, Euskal Herria ezagutu nahian, edo Euskal Herria sakonago ezagutu nahian. Euskal giroan ibiltzeko nahian eta besterik gabe. Batez ere, Euskal Herria beste era batean ezagutzeko, hori ibilbidean, ibiltzen, mendian, gero beste barnetegietan egon naiz, eta niretzako oso lagungarria izan da beste herrietako jendea ezagutzea. Adibidez, Gipuzkoarrak, ni bizkaitarra naiz, eta Gipuzkoarrak ezagutzea, edo Nafarrak ezagutzea oso ez dakit aberasgarria izan da, eta hori hoizek ziren nire asmoak. Alde batetik ibiltzea eta horrela Euskal Herria ezagutzea, eta bestetik beste jendea ezagutzea. Euskara naturalago ikasilek euskara erabiltzen da erabileran, hemen ez dago inolako beharrik egiteko ezer. Ez dago ez ariketarik, ez tariarik, ez ezebez. Hemen jendeak hitz egiten du behar duelako eskatu behar dio ura ondokoari, edo lekua, edo agurtu, edo kontatu historiaren bat, orduan naturalago da, ni ustez ja egoera, orduan naturalago ikasteko modua da. Euskaltzaindiaren gramatika batzordeak ohartarazten dizue ikuskizun honen kontsumoa kaltegarria suerta daitekeela zuen euskararen osasunerako. Ez egin kasu! Ala, zoazte Patagoniara! Zoazte txapa ematera! Euskaltzendikoa joan daitezela, gure atzetik ibiltzen dira beti. Ez egin kasurik, ondo zaudeteo. Araban denek alabez egiten dutelako. Banan. Eta Nafarroa baldin basoaz kontuz! Nafarroa? Ez ligatu inoiz kotxe baten barruan. Zer ba? Baskoentziaren legeagatik. Kormeltu! Batzo. Akatxiki baina, ez du ikusten? Bueno, zero akatz baten bat. Bueno, venga, hasi gaitez. Bueno, nik suposatzen dut olan ja hemendik urruntzen garen heinean euskalkiekin arazo handiagoak edukiko ditugula, baina azkenean da ulertu nahi izatea eta azkenean ulertu egiten dozu. Bai, arazorik ez.
hemen ez, baina arratian egon naiz eta han flipatu dut euskalkiarekin, Bermion bebai, baina azkenean alegin bat egin ondoren komunikazioa lortzen duzu, nahiz eta arazoak izan, komunikazioa lortzen duzu eta niretzako hori da garrantzitsuena. Badago jendea arrapatzen dituena hitzak euskalki diferentetan eta gero nahastu egiten dituen danak. Ez dakit jendeak aukeratzen duen, bai askotan komentatzen da ze bitxi izan den hemengoa edo ze ulertezin izan den hangoa. Baina, bueno, kuriosidadea sortzen da, hori bai, kuriosidadea. Hasiera puntua Amurrio, helmuga geografikoki 3 errege maila, baina praktikan euskaraz mintzatzea. Hori bai, helmuga edozein dela, bidean ikasten dena da garrantzitsuena. Beraz, motxila ilusioz beteta, uztailaren 3an bidea egiten hasi ziren, eta bihar Nafarroako 3 erregen mailaren tontorrera helduko dira. Aldapa luzea gaindituta, espero, euskaraz mintzatzeko aldapa ere gainditu izana. Eta erronka hau bukatuta beste bat hasiko da. Izan ere, bihar barneteki ibiltari berri hasiko da, baina kasu honetan bizikletaz. Bizikletaz egingo dena aterako da datorrez 17an, Orduñatik be, eta egingo du urterako ibilbidea egingo da, oiongo da Pirineotaraino mendiz-mendi be, ibiltzen da herri mendiz-mendi, eta gero Pirineotik Zarautzera itzuliko da. Oraindik badaude lekuak eta asko ez dakit egongo diren, baina badaude leku batzuk edo abuntatzeko, eta horretarako edozein AEKaren euskaltegian edo AEKaren web horrian be aurki daiteke informazioa, eta 8 arte uste badago aukera handia abuntatzeko, 8 9 arte. Euskal Herrian gaude bai, uste dute, hablame cristiano, esate